Bueno, somos gozo guna huetan, eskusten egon zarena eta bain atera zarenean. Ba, bueno, azkenin apurbatu ze bai indie, ez? Baina, esan duten modu benekan, batik eta jaso duten alkartasun eta berdasunek azkenin amena hau induzte segun horrek, eta. Da, kanpora urtina zenin ba, kriston, oza, superpusinago, amena inbeste jente ikusitzen, nini ba besten, eta gernike azte burotan herri libre bihurtuz, ez? Da hori, kriston. Eta, bueno, ikusita Espainiako zitenin azteotik datorren zigorra den arren, ba, ertzaintzak ere paper aktiboa bueno, jokatu duela esan genezak eta ala salatu duzu de prentxarreko baten bitartez, beraz zer esan edo zer eskatuko zenioke que Eusko Jaurlaritzari. Ba, azkenien ez jarraitzeko, ez? Espainian bihar zikin eurek betetan, ez? Azkenien ia posizien bihar direlako behin eta betikoz konponbidien parametroatan eta Euskal Herrizek bide barri bat zabaldu duela eta eurekor ba, eurekor sozialan impliken bihar direla, ez? Eh? Indabela arpegi bat erakutsi baten eta beste bat bestin eta argi dago guzti hau benetan hemengo gobernutik datorren zo zer dela eta ertzain ekartu duen papelien ikusi da hori bai aurrez eta gero bai ez eta eskatuko netzen hori ba, ingoan ba, arpegi zebenetan emoteko eta ez arpegi ezberdinek askokatzen ibiltzeko. No, esker.